Kaixo ikasleok, gaur ikusiko dugu hizkera naturaletik algebraikora nola pasatzen dugun. Demagun ditugula esaldi hauek, adibidez, zenbaki baten laukoitza. Nola adierazten da algebraikoki esaldi hori? Laukoitza esan nahi du lau aldiz gehiago. Orduan, da biderketa bat. Aurretik jarriko dugu laua, lau delako laukoitza, bider zenbaki batena, isa. Beraz, zenbaki baten laukoitza, adierazpen algebraikoa izango da, lau isa. Izango balitz, hirukoitza, izango litzateke hiru isa. Edo bikoitza, bi isa. Adibidez, zenbaki baten hirukoitza gehi bi. Hirukoitza, bakigu dela biderketa bat, beraz, hiru isa, zenbaki batena, hiru isa, gehi bi unitate. Adierazpen algebraikoa izango da, hiru isa gehi bi. Zenbaki baten herena. Herena da zatiketa bat, beraz, zenbaki baten isa dena zenbakia, isa herena hiru, beraz, isa zati hiru. Izango balitz erdia, izango litzateke isa zati bi. Laurdena izango balitz isa zati lau. Eta horrela zatiketa guztiak. Adibidez, zenbaki baten erdia ken zazpi. Beraz izango da isa zati bi erdia delako ken zazpi. Adierazpen algebraikoa isa zati bi ken zazpi. Zenbaki baten aurrekoa. Aurrekoa, adibidez, bosten aurrekoa da lau aurreko zenbakia. Beraz, izango da isa ken bat, aurrekoa delako ken bat. Zenbaki baten hurrengoa. Hurrengoa da, adibidez, zazpi zenbakiaren hurrengoa da 8. Beraz, zenbaki baten isaren hurrengoa izango da isa gehi bat. Hurrengoa entzuten badegu izango da gehi bat. Aurreko aldin bada da ken bat. Esaten badigute ondoz ondoko bost zenbaki, zer esan nahi du ondoz ondoko bost zenbaki? Adibidez, 6 zenbakiaren ondoz ondokoak izango dira 7, 8 eta aurretik 5, 4, 3, bai, beti bateko diferentzia. Beraz, oinarri hartuta isa zenbakia, ondoz ondokoa izango da isa gehi bat, beste unitate bat isa gehi bi. Eta aurretik ere bai, adibidez isa ken bat eta isa ken bi. Hemen ikuste duzute beti dagolako bateko diferentzia. Horrelatik dira ondoz ondokoak. Hemen ditugu 5 ondoz ondoko zenbaki. Ondoz ondoko biren multiploak. Ondoz ondokoa badakigu dela isa, isa gehi bat, isa gehi bi, edo isa ken bat, edo isa ken bi. Baina jartzen du ondoz ondoko biren multiploak. Nola jartzen du biren multiploak, lehen esan degunari biderkatu behar diogu aurretik bider bi. Beraz, geratuko zaigu, parentesiak kenduta hemen, bi isa ken lau, bi bider isa eta bi bider minus bi minus lau, bi bider isa, bi isa eta bi bider minus bat minus bi, bi isa ken bi, hemen bi isa, hemen bi bider isa, bi isa eta bi bider bat bi, beraz bi isa gehi bi, eta hemen bi isa gehi lau. Biren multiploak ikusten badegu, beti daukagu isaren aurretik bi, eta hemen ikusten dezute, gai askean diferentziak dira bikoak, biren multiploak direlako. Era berean, biren multiploak esan beharrean, esan dezakegu zenbaki bikoitiak. Beraz, hauek izango dira ondoz ondoko 5 zenbaki bikoiti. Bikoiti denez, da bi isa, beti bikoiti entzuten badegu, da bi isa. Eta gero ja, da egitea biko diferentziarekin. Gai askea. Hemen daukagu plus 0, hemen plus bi, hemen plus lau, aurretik daukagu minus bi eta minus lau.
Esaten badigute ondoz ondoko bost zenbaki bakoiti, oinarritu behar gara bikoitietan. Bakoitia beti da bikoitiaren hurrengoa. Beraz, adibidez plus bi honi egingo dugu bat gehiago. Beraz, geratzen zaigu bi isa gehi hiru. Bikoitian da bi isa gehi bi, baina bakoitian bi isa gehi hiru. Hemen bada bi isa gehi lau, hemen izango da bi isa gehi bost. Hemen bada bi isa, hemen izango da bi isa gehi bat, unitate bat gehiago. Bi isaken bi, unitate bat gehiago, bi isaken bat. Eta bi isaken lau, gehi bat da bi isaken hiru. Beraz, hauek dira ondoz ondoko bost zenbaki bakoiti. Eta hemen ditugu beste esaldi batzuk. Adibidez, zenbaki baten aurrekoaren hirukoitza. Irakurtzen dugu aurrekoa da isaken bat. Hirukoitza bider hiru. Beraz, adierazpen algebraikoa izango da hiru bider isaken bat. Zenbaki baten hirukoitzaren aurrekoa. Zenbaki baten hirukoitza da hiru isa eta aurrekoa da bagitea ken bat. Zenbaki baten hurrengoaren bikoitza. Hurrengoa da isa gehi bat. Bikoitza aurretik bider bi egitea. Beraz, adierazpen algebraiko izango da bi bider isa gehi bat. Zenbaki baten bikoitzaren hurrengoa. Zenbaki baten bikoitzaren, beraz, bi isa, horren hurrengoa. Beraz, unitate bat gehiago, bi isa gehi bat. Zenbaki baten erdiaren ondoz ondokoa. Zenbaki baten erdia da isa zati bi, eta ondoz ondokoa da unitate bat gehiago, plus bat. Edo izan daiteke eraberean, isa zati bi, ken bat. Zenbaki baten ondoz ondokoaren erdia. Zenbaki baten ondoz ondokoa da isa gehi bat. Horren erdia, beraz guzti hori zati bi. Adierazpen algebraikoa izango da isa gehi bat zati bi, edo eraberean isa ken bat zati bi. Bale? Hau da hizkuntza naturaltik algebraikora horri buruz jakin behar dezutena.